Amaia Alves, Arrasate Arrasara, moda diseinatzailea, ongi etorri japera. Eskerrik asko. Zer da moda zuretzat? Moda nietzako espresatzeko modu bat, hainbat gauza, esango neuke gauza asko, baina espresatzeko modu bat, arti itxeko modu bat, bizitzeko modu bat, eta abar, bai. Noiz eta nola hasi zinen josten? Maika bat urte aukiko nituen, eleuko aldiz makina aurrian jarriko nitzela, igual lehen hau bebai, baina ni akortan azela amamai laguntzen, amamak bizta galtzen hasi zan, eta jolasian ero, lagundu idazu, jostorratza, arixe jarten, bestie, da holan hasi zan dana, nik uste dut hor hasi nitzela ja purtxo bat engantxetan. Eta gogoan duzu zer izan zen josi zenuen lehenengo gauza? Amaman galtzak. Amaman galtzak konpontzen, lagundu nutzen, bere gara izan galtzak apurtzen zirenien, konpondu itxen ziren ez gaur bezala, berrixak erosten ditugula. Eta amama horta horituta zauen, eta hori izan zen nire lehoko gauzia. Eta gerora moda ikasketak egitea erabaki zenuen? Bai, hori da, apustu potentia izan zen. Ze, hor nengoen zalantzatan bebai, beti guztau izan jat, eta nera bezaruan eta neure jantzixak edo moldaketak eta ditzen dituen. Holan josteko makina txikitxoan dauken, da horrekin ditzenan gauzak. Bai, ze gauza egiten zenituen? Ama kokoteraino. Labadoran hori tinta, moztu, galtzak eta korapiluekin eta ez nakixen ez josteko teknika handirik ez naukon orduantxe. Orduan, korapiluekin eta danetik itxen hauen. Eta gehien bat izatez ziren kamisetak moztu, beste oial batzukin kombina, eta igual dendetan ez tozuna topetan nera bezaro garai horretan holan itxen hauen. Eta gero ikasketak egitea erabaki zenuen, moda ikasketak, baina kanpora joan behar zinen, ze hemen aukera handirik ez dago, ezta? Bai, hasi nintzen begira, egia da zalantzak aukin nitzuela bai, moda ikasteko, ze, azkenian moda munduan sartzen zarenean beti pentsatzen dugu, irteera gutxi daukela, edo, saia izango dara lan mundua, eta, egia da, baina, bai, apostu bat da, ez? Babesa izan zenuen inguruan? Bai, asko. Bai, etxekuak, lagunak, egia da oso gazten nintzala orduantxez, eta igual ikuspuntua bai orduantxe desberdina dela, ez? Baina hasiera baten, Bartzelona jutia gure nauen, gero ikusten dozu apurtxo bat, horrek daukon zailtasunak ez, ekonomikoki bebai zelako karga daukon ez, eta azkenian hasi nintzen begira, eta homologazioak, eta tituluan asuntuak eta holan, eta Donostiara joatia erabakin eban. Eta gero lanean hasi zinen, zenbait enpresarentzat, kontatu nola gogoratzen duzu etapa hori? Akortanaz, bukaten hau niretako ikasketak, izan ziren 3 urte, oso labur, ikusten dute urte horreik gutxi bezala, ez? Nik uste dut gaina moda mundua edo joskintza mundua beti dagoela zerbait ikasteko, eta akortanaz gutxi bezala, orduan, praktikak eitzen dozu, baina geraketan dien labur. Da, hasi nintzen lanian enpresa baten, eta, gaina proiektu oso politxe izan zen, akortanaz zeukene, sozialki helburu bat, eta irakasle moruan egon nintzen bebai hostian, eta oso politxa, baina beti, nahiz lanian egon, bueltatzen nintzen etxera eta jarritzen nire proiektuekin. Orduan, azten nintzen nire gauzatxoak itxen etxian, gero lanera, eta holan. Eta heldu zen momentu bat, gaueko ordu oso txikitan egoten nintzen ez josten, gurasoak eta esate zuztien. Zeratik ez zara animatzen, ez? Zerbait, zeure kabuz eta zeure kontu eitxera. Eta horraz izan, ez? Apur bat, dana pentsa, plana egin, ez? Apur bat bideragarritasun plana eta guzti horrek da. Niretako numerua sekula ez di izan zen, bakixak apur bat beti larritu itxen dugu, ez? Norbera. Orduan, horraz izan dana, bai. Horraz izan eta nola doa? Ondo, oin beste erronka baduket, ama izenaz, 8 bete dela, eta erronkarik potentiena hori dela. Nik petzetan hauen erronkarik potentiena oin arte izen dela enpresa bat sortzia krisi garai sendo horretan.
baina ikusten dut, bizitzak etapa ezberdina dauzkela, eta onarteldu nazela, pandemia bat erdixen, eskongai danak kantzel, imagina hauzik, orduan, ondo, baina erronkaz erronka eta etapaz etapa. Osea, une bakoitzian aurrera itzen dagoenakin. Nola da soineko bat egiteko prozesua? Kontatu, nola izaten da? Niretako da esperientzia bat. Niretako, beti eskongaiei beti kontatzea utziet hori ez, deitzen duztienean, eta gero bizitzen dauienean, benetan esaten dago ez, lehen hau etorriko banitza, gehi hau disfrutauko neban, ez, beti geratzen diaz horrekin. Prozesua, azkenian da, niretako bezeru ezautzia, bai eskongaia kasu gehixenetan, bera ezautzia, berakin geratzia, azkenian leheneko itzordu izaten da, bartu eman bat, ikustia, feeling hori daukogun, eta diseinatzia zerbait ez, neure bapateko hori ez, bera apurtxo bat ezaututa, zer etortza jaten burura, eta hor solasaldi oso motz bat izaten da, da gero oraia, proposamen bat itxen dutziet diseinu konkretu batzukin norberantzako, eta hor poliki-poliki lehazten gara, oialak topatzen, neurriak hartzen, eitzen dugu tual edo prototipo edo bat ixara edo antzeko oial baten ikusteko patroiak ondo dira zela, eta horri hasten gara soinekua josten. Orduan, prozesua ez da luzia, niretako ez da luzia, baina politxe ikusten duzulako diseinuan arlo danak eta zelan doian ere ikitzen soineko hori. Argi izan zenuen ezkontza soinekoak diseinatu nahi zenituela? Igual, baina baita gustatzen jatasko, sortzia edo fantasia, ez azkenian eskongaiek hori emoten daue. Orduen, ez dauketzu horren beste muga, igual kalerako arropa bat diseinatzeko orduan bezala. Horren ikuste dut, diseinatzeko orduan eta oialak aukeratzeko orduan askatasun bat emoten dauela, eta horregatik bebai izan leike, igual, ez dakit red carpet edo alfombra gorrixak eta horregatik asko gustatzen jat. Horbe sorkuntzak askiagoak dieselako eta izan leike igual potentiagoak, soinekuak. Eta zenbat orduko lana dago alako soineko baten atzean, ze egongo da lana, ez da? Ez nahan jakingo zaten, Ez nahan jakingo zaten, batek egon die 200 ordu egon azena josten, egon die gutxi hau, 40kuak, egon die 100kuak, azkenien horre eskulan asko dauenean, hor orduak egan itxen daue, fan itxen die. Eta zugana doazenek ideiak argi izaten dituzte? Danetik dau, eta gaur egungo sare sozialak eta daukogun baliabide danekin, etorten di askotan argazkixekin. Baina egia da gero norberak daukone personalidadea edo izateko modua edo gehiago gustatzen jatau, bestia, probatu behar da gorputzan, ni saiatzen naz esaten hobeto honekin, honek nik uste dut zure gorputzai hobeto doiala, eta danetik dau, baina esan leike gehienak argazkixekin datozela. Eta saiatzen zara beti zure estiloa jartzen danari? Naiz eta beraiek gauza ezberdinak eskatu? Esango neuke baietz. Eurak bezaten duztie, ez naz egoten konbentziruten, horre, hau egin bestia, baina bai egia da, igual gura barik, toketsua edo, animatzen dutzietela, baina gero norberan, ez dut gure izeten asko sartu, ze norberak eraman behar dau eta eroso sentitu behar da horrekin, eta egun horretako berak bizi behar dago hori ez, orduan, horror dau. Duela hilabete batzuk zer esan eman zuen albiste batek, Sofiet Boala, soinekoak egiten dituen marka euskaldunak Tamara Falkorentzako soineko bat diseinatu behar zuen, eta bertan bera utzi zuten azkenean diseinua, ustez bezeroak eskatu zielako beste marka baten oso antzekoa zen soineko bat. Zer egingo zenukezuk horren aurrean? Ni pasetan jatena hori zauten bezala, etorten diez argazkixekin, eta esate utziet nik ez dutela hori kopixau bihar, holan dauenetan ez jat gustatzen, eta beti bai oiala, bai mosteko edo pintzak, mangak, eta beti saiatzen naz, gaina
dauenetan dauen, argazki hori ekartzen badotzue, ez dauko zentzu larrei neurrire itxia eta zerbait nire ustez, hau bakoitzak bere ez daukiko daue, baina nik uste dut neurrire itxiak eta aukera hori munda ez, segatik kopia hau inda dauen bat, ez dutzat zentzu larrei ikusten, baina nik uste dut norberandako hori egokitu behar dela dana, bai diseinua, bai oihalak, bai koloriak, dana. Orduan, ni ez jat pasau oin arte, hau holan dauenetan kopixau eta hau gure dut. Orduan, ez jat pasau, eta zorionez, Eta norbaitek eskatu ezkero, zer esango zenioke? Nik uste dut ezetz, ez dakite, espada zerbait holan bere amamak eramandako zerbait, kasuren bat egon leike, ez? Nire amamak eraman zauen soineko hau eta gure berdina eraman dakar hori ez dau igual erosteko aukera, baina horre nik uste dut hainbat faktore dauzela eta momentuan erabaki beharko zala, baina ez dut uste, niri bintzet ez gaustetan kopixetia. Eta gertatu zaizu alderantziz, norbaitek zure diseinuren bat kopiatu duela edo oso antzekoa den zure diseinu baten oso antzekoa dena egin duela? Ez dakit, baina nik uste dut gaur egun dana asmatuta dagoela. Orduan oso zaila dela esatia, honek kopixia duzta bestiak, ni behintzet hortan ez naz, ez dut denporarik galtzen hortan, nik uste dut danok modak edo bai tendentzia batzu dauzkela, eta urte baten eramaten badi ez danak bizkarraka irien, danok segurenik bizkarraka irien emango ditugula, eta justo ebakeran edo egongo die koinzidentziak, eta segurenik ez dela izan kopixetan bezik, eta diseinatzeko orduan neuri behintzet, bosetuekin hasten nazenean, bosetu azkarrekin, bezeruekin, neike 30 boseto jarraian. Eta igual variante oso motzak dauzke ez, bata bestian aldera ez die aldaketa handixak, baina eta konturatu barik urteten diez, orduan nik uste dut hor ez dauela olako intentziorik gurot pentsau. Zer sentitzen da zure diseinuak alfombra gorrian ikustean? Nietako hori rekonozimentua da, sari bada, eta ni emozionau itxenaz, eta aukidotenetan aukera horreik emozionau inaz. Eta nola iristen zara horra? Azkenean zurea marka txikia da, ez da, enpresa txikia, eta hor egotea alfombra gorri baten norbaitek zure diseinua eramatea nola lortzen da hori? Gurot pentsau lanagatik izan dela eta konstantziagatik izan dela, eta indoten lan horren emaitza dela, hori gurot pentsau. Orduan, hori, rekonozimentua, sari bat, eta nik uste dut horregatik lortu dutela lan hori. Eta normalean alfombra gorrietan zer etortzen dira? Ja diseinatu duzun zerbaiten bila edo zerotik hasten zara diseinu bat egiten, nola izaten da prozesua? Danetik aukidot nik diseinau duten, saiatzen naz dauket bezeruak ez, da horrei diseinua konkretua da eurendako, eta hor apurtxo bat mugak dauzketzu, eta gero saiatzen naz beti gordetzen sortzeko tartetxo txikixak, eta joatena sortzen soinekoak, eta badau soinekoak hasena zela lantzen urte bete dela, eta gero fatena aldatzen, eta uste dut artistak bezala aukitzen da biela sekula bukatu bariko horreik joatenaz bai bukatzen, ez? Eta joaten die bukatzen modu ezberdinetan, orduan aukitzen da soineko batzuk egin da, eta beste batzuk igual aukidot aukeria itxeko neurrira. Orduan danetik egon da, bai. Geratu zara noizbait inspirazio barik? Hauk izan dut puntu batzuk, nik uste dut lankarragatik, estresa deitzen dut zaguna gaur egun, nik uste dut topera zauzenean eta hor ez dakitzunean nondik jobez, baina dalako deskantzo beharra daukozula. Baina ez dut auki holan, oingoz eta zorionez, uste dut ez nazela holan boseto horrien txurixen geratu, oingoz, baina nik uste dut bai laguntzen duztelako asko oihalek. Nik behintzet asko topatzen dut oihala ez, eta oihalak ze aukera mungo duztan lantzeko orduan, gero diseinatzerako edo behintzet bosetua ez. Zaiatzen naz katalogoekin eta oihal muestrekin eta jolasten apurtxo aldena humanik izan, eta gero igual bosetua itxen dut. Horrek errazten dizu gero lana? Neuri bai, nire gustatzen jat ikustia, askotan alrebez behin izen dut, ideia bat etorri eta gero topau oihala horretarako.
baina askotan zailagoa izaten da, ze momentu horretan espadaukotzu oial mota hori, edo espadau tendentzian, ibilbizara zeuren pare topatzen, orduan, ibiltzenaz, atelierran daukoten satitxuekin eta, edo, retaltxo bat, retaltxonekin benga, zeu zer egin got, eta holan, bai. Eta moda etengabe aldatzen doala jakinda nola egokitzen zara unean uneko tendentzia horietara? Nik uste gure barik eraman itxen gaituztela, sare sozialak, egunerokuak, bezeruak, oialen representantiak etortzen dienean bebai gure barik eramaten gaituzte hortara, baina nik uste dut diseinatzaile isa gehixenok, edo nik inguruan ezautzen dutena, bueltatzen gara uste dut batzutan rebelde puntu horrekin esaten dugu, ez dut inbiar hau, eta inbiot guztiz kontrakoa eta holan ibiltzen gara, baina, gure barik, gaur egun gainera gauzela dana oso komunikauta, uste dut horrek eragina dauko lan, eta ez. Zein izango zenuke dela zure estiloa? Esango neuke, elegantzia puntua dauketela, baina bastante kaineritua batzutan, segun eta ze puntutan hauen, sartu nahikela, igual puntutxoren bat kainerua, baina ez nagoen jakingo katalogatzen, ez dakizela esan. Eta ezkontzarako soineko beltza, zure kasuan, bai? Nik beti bai. Beltza beti bai, ondo geratzen bajako pertsonai. Zeta noiz jaku beltza ondo geratzen, baina nik uste dut, baietz, edo behintzet nietako zuri beltza, zuri beltza da tandem, onena, nire ustez, bai. Amaia, zeure akademia ere sortu duzu, zergatik? Lehen konta batzueten bezala, bere garaixan, enpresakin hasi aurretik be, proiektu sozial baten egon nintzen, egon nintzen lanian, bai patroiak eta produktu berezita ezberdinak ataratzen, baina baita horrek, sozialki helburua zen, reinserzio laboral bat edo, orduen, egon nintzen irakasle bezala, asko gustau jaten irakasle izatia, gerora be kulturre egitasmotan eta inguruko herrixetan begonaz irakasle bezala. Eta itxi behar izan neban, justo lokal berrixan obrakin hasi nintzen nien, ze hor jabai neban topera heldu nintzen, eta zena, zehose itxin biadot momentuz, eta egunen baten bueltauko naz. Egia da pandemiak piztu zuztala berriro be hori. Gentiakin egoteko behar hori nik uste dute danoi ekarri duzkula bai apurtxo bat. Eta esan eban, baitu, igual helburua edo, neure buruen berandu hau itxeko pentsetan eban, baina esan eban, oin da momentua eta egizia esan oso pozik. Bai, eta zer egiten dute zure ikasleek, zer ikasten dute? Danetik dauko gaina adin, pentsetan jentia hori, adin konkretu baterako dala, danetik daukeu, etorten die gazte-gaztiak, ume mordoa, eukizan dugu umeak, 8-10 urteko umiak, danetik dau, bakoitzak bere helburua dauke, badauku jentia gure dauena bere marka propioa sortu, edo dauku jentia etorten dana apurtxo bat deskonektatzera, eta nik beti zaten dut dela terapia moduko bat. Ze joskintzak daukon gauza hon bada, bertan egon biasa guztiz kontzentrauta, ze bestela, zehose gaizki edo buelta emuten mutzezu, kendu inbia da, eta uste dut ez dela gape gustatzen soltatzia joskurak orduan, danetik dau. Nola ikusten duzuzuk, Amaia, egungo moda kontsumoa? Txarto. Txarto, baina uste dut hasi garela edo piztu dala purtxo bat kontzientzia hori, ez? Hainbeste, bai, sare sozialetatik edo medixotatik hori, ez? Apur bat green hori. Etorri dela zehozer, baina uste dut asko dauela aldatzeko eta asko daukogula, eta neu barne, nik uste dute sartzen garela danok gurpil berdinean, eta daukegu kontsumo ohitura batzuk, eta ez bakarrik kontsumo baizik, eta ikusten dute, akademian asko, ez? Dana, prenda berri bate itxia gurot, baina igual, bebai, armaixuan daukoten nahi bigarren bizitza bat emotia be oso importantie da. Eta erosteko orduan, zer esango zenuke, zu gutxiago baina hobeto erosi? Nire ustez bai, eta kalitate hori, ez? Iraungo dauen zerbait,
eta betirako badakit ez dela ezer, baina behintzat, bueno, iraungo duzkuna eta aukera gehiago emungo duzkuna, eta bai, uste dut, pentsau behar dugula 10 aldiz, 2 aldiz ez, 10 aldiz erosi behar dana. Aurretik. Bai, bai. Eta alda da, gertuan erostia. Nortzuk dira zure diseinatzaile gogokoenak? Bueno, izaten da galdera beti itxenduztiena, eta uste dut aukitzotela apur bat boladak. Beti dago hor Balenciaga, Balenciaga eraikitzeko moduan, neuretako beti izango da referente bat. Eta gero egia da, diseinatzaile aldetik, ez dut esango izenik, ze uste dut diseinatzaile handixak ikusten dugula gehien bate pasareletan, eta egia da bilduma batzuk edo beste batzuk gehiago gustatzen jatela, baina nik uste dut holan zutabe bezala esango neuke Balenciaga, eta gainera museora fatian niretako beti izaten da lagungarrixa, eta deskonexio puntu bat topatzen dut bertan, ze joaten az bertara, isiltasunean, piezak ikusi zelan eraiki dagoen eta oial motak zelan erabili dituen, niretako hori da erreferente bat. Erreferente bat, hemen Euskal Herrian batez ere. Bai. Euskaldunok estiloa daukagu, Amaia? Bai, eta uste du gainera kanpora goiezenean ikusitzen jakula, ez? Bai, hori izaten da, eta uste dut esango dala beti. Baina aldatu dala bebai, eta horrek dauko eragina, gertu daukogulako gaur egun dana, ez? Lehen tendentziak heltzen ziren berandu hau, gaur egun uste dut gerozta lehena heltzen diesela, eta diesela orokorrauak, ez? Tendentzia horrek orduan, horre gugan eragina dauko, eta sare sozialak asko eragina hundixena. Non ikusten duzu zure burua 10 urte barru? Ez dakit, egisa esan noine ez nahan jakingo esaten, baina berdin banau... Tela eta ari artean bai? Espero dut baietz, berdin banau oin bertan sinatuko nauke, egisa esan, bai. Eskerrik asko jarraitu diseinu bikain horiek sortzen, jarraitu gozatzen, lanaz gozatzen, eta eskerrik asko benetan gaur gurekin egotearren. Mila esker zuei. Etara gaiztu eizen ez da? Bale. Zuri ere gertatzen zaizu armairu ireki eta zer jantziez dakizula bai, eta gaina gaur pasau jat. Gaur pasau jat oso urruti fan barik. Baina uste dudala, beste kontestu baterako jantzi behar zerenian edo ez hausenian oitxu eta kamara hurrian jartzera eta bar. Mundutzat buelta batzuk, baina azkenian hartu duten lehena jantzi dut. Hori holan izaten da. Bigarrena, eskonduko zinateke zurea ez den soineko batekin. Uste dut ezetz, eta, egon alda aukeria, baina esaten dabe sorte txarra muten dagoela norberak inako jantzi batekin eskontzia. Baina eskondutan hau eta neukinakoakin eskondu nintzen, orduan espero dut sorte txarrek ez aukitxia. Hirugarrena, zuk ere erosten duzu amazioren dendan. Ez, egisa esan, ez dut erosten Zaran, ez dut erosten... egisa esan, ez? Ez dut erosi holan... Unbian dako aukizan dute, nire txikizan dako aukizan dut zehose hola uste dut, baina emundakua, eta ez dut erosi. Oingoz, pekatutik libre. Denok ditugu egun aldrebesak, inoiz atera zara kalera txarto jantzita. Txarto jantzita, izan leike igual kamisetaren bat aldrebes jantzita, nik uste dut baietz, baina edo kaltzetinak, ez izatia parekuak eta horako gauzak. Bai gertu jat, oinez naz akordetan, baina nik uste dut baietz. Zebi kolore esen dituzke sekula batera jantziko. Gorrixa eta horixa. Hau uste dut, klaro zagoela erantzuna, baina gorrixa eta horixa ez nituzke kombinauko eta sekula uste dut ez nituzkela jantziko. Amancito,